Gaur da Luziaren urtebetetzea. Luzia, zenbat urte bete dituzu? 3 urte. Eta Josi ez dago, eta gitarra nor jo behar digu? Mikel Inzak joko digu gitarra. Non dago Mikel Inza? Mikel, nun txaude, Mikel? Mikel, nun txaude, Mikel? Hor dago gure Mikel. Mikel, zu jo behar dezu gitarra? Bueno, astera goaz, Mikel? Prest zaude? 1, 2 eta 3. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Luzia, zorionak beti. Berriro, orain txaloka! Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Luzia, zorionak beti. Putz, Luzia, putz! Fuerte, Luzia! Fuerteago! Opa, Luzia! Txalo bero bat! Mila kilo zorion dizugu eskaintzen, beste urte berri bat duzulako hasten. Baietz asmatu zen bat dituzun betetzen, zergatik ez ditu txaloka zenbatzen. Fuerte, fuerte! 1, 2 eta 3. Putz! Fuerte, Luzi! Fuerte, fuerte! Apa, Luzia! Txalo bero bat! Ikusi zaleak, ikusi zaleak. Txarrak gora, neska mutilak, gu euskaldunak gera, Euskal Herrikoak, ez nekea.